ongi etorri beste bideo batera, bueno, gaur estelena da, abenduak 19, eta nire zuen kontago gauza asko, atortxutik, eske, ze ondo paso neban, ikusiko zinuten aurreko asteko bidixuan, eskenengo bidixuan, zela jakun, badakit elkarrezketen kalidadia dela una mierda, baina eske, ez nekiz zela ipini mikroa. Orduan, kamarian mikroak engraba honean, urrengorako badakitke nire palo, baina bueno. Eta oin, ezian indot kirola, jaso dut etxia, egon ez gauza batzuk antolatzen, eta nahi notuen kontau, aurreko hastian, zuendako aurreko hastian, eretako haste honetan, klaken egon nintzela, egon bian naizela, ikusi halko dozuela, baina nahi notuen erakutzi hau. Gaia mitologia da, eta, ez dakitzak zuen, baina nik daukat hemen tatuaje bat sorgin jartzen da bela, alrebes erakutziko txuet, baina, Eta horregaitxik erabakin eman, sorginez joutia mozorrauta, batzuk esango da, hori ez da sorgina, hori Mari Domingi da, historixia ulertuko zu hori ikusita gero, eta, hau da, nire maketanik indogun txanua. Osa, guztiz dago eskusin da, Eta zela indogun galdetzen bazate da, berez, barruko tela hau, oza, telak eta euska jarrita ez, barruko tela hau da, almohada bat infundio. Gero barrutik dauka sartuta guata, oza, hola, barrutik dauka, kojinak eukitzen debena, eta forma kurba hau itxeko jarri gau metala, alambria, hori, alambria. Eta gero gainekoa bai dia telak soltez dimaz eta hau dagoela josita behitu almohadia eskinetatik zan urdina. Badana dagoen da etxian zukagun gauzekin eta hola pixkat imaginazio askokin ez genera da un artista. Eta horrekin batera, daukat hemen baserritxar jantzi bat, bi dauzkat, eta bisak dia reversibliak, nire makindakoa. Hau plantxau biot zapatuan jazteko, 24an, abergaran 24an jazten da baserritxarrez eta guztia makalian ematen da, poteuan eta hori dana. Eta hemen daukat ja eramatiko prest bestia klakerako plantxauta eta ondo tolestuta. Así que baitxo nahi notuen esan, oin mobiak ingrabakotela astelena eta aste arte goiza, ze kamaria lagabiajetik astolakoei probatzeko gauza batzuk, eta berbalio dotzen, orduan, kalidadia biogun honetakoa pixkat eskasego izango da. Así que zorri! Hola, zuek behitu. Mari Domingi naiz, ez zorgina. Hola, zuek, behitu zeinekin nagon. Kaixo! Todo diba, ondio makillauta. Oin ikusi bihau Donostiko merkaua. Aberse dagon. Oida, jatera, ziur. Jatera, fijo! Behitu zuek, honek dia aurrekoan izaten notuen gauzak hemen eskegitak ikedan nire ustez horroroso. Honek politxak dira, baina... Zuek, jombian nintzen pakete baten bila, eta itxita zegoen, osea, estanko itxita zegoen, así que ez dut hartu, eta da, 31 arropia. Gero erakotziko, gero ez bihar, hartzen dutenian abersedan, TikToketik erakotzikot. Da oin, erakutzi biotuet, zeheldu jaun ja gabonetarako, eske, que bueno! Behitu heldu jau, hau dana, ama? Es que claro, luego te quejas, pues no hagas el tonto. Honek dia frituak de jamón, honek dia tigriak, que nire sin más. Eta hau, osea, maravilla hau, dia krepak de txangurro eta de hongo boletus. Que bueno! Eta ikusten duzue hemen, hemen ez dau jartzen. Kroketai presumida, baina emarkia da okelan. Solo dices, Okelan. Eta hemen la señora quejándose que también hay fritos de hongo boletus. Y a Okelan, que nos mande de regalito... Okelan, bidali zeu zer. Oli, enez joan kamarian bila, eta hori. Nahi notuen erakutzi, bideo baten erakutzi notuen en spray. Baina honek dia, en caramelo de chupar. Maravilla bat. Hortaz aparte, nahi notuen izatea daukatela en bukle, olaien ziarte eta jofen
berak badaki. Sin más, en bucle, repit, ra. Y no para. Eta ja daukat arazo bat. Sin más, ya está, komentatzeko. Eta gero, heldu jatela, jonez paketean behia, 31ko errepia. Spoiler mi dotzuet, sorpresa, eski olakoan naiz. Behitu, 2 piezas brilli. Pintetetik eskatu ditut, orduan, bueno, pues sin más. Hau da, goiko partia, topa. O sea, la fintxua, porque, claro, pues tampoco es plan jutia con un polo, ¿no? Porque igual, pero si tenéis gero tabernetan. Eta agonia bai. Bueno, esan biharra daukat que no me convence tanto como pensaba. Así que bueno, os enseño, pero no sé yo. O sea, daula, gonia mota da, no sé. Es que no sé, ez naiz ikusten 100% orduan. Gare arranuan, hortuk ekarri dauzkoa, sako fruta, hortu erakutsi poltzia. Eta, ikusi zelako sorpresia, ikusi nitorri dan. Hola! Ez que increíblea da. Eta ez dago abixau. Baina basik izan garretorbian itzala. Osea, benetan, honekin. Osea, ikusten dozu izela geratu dan, ba, eski ez da merezi. Porque, a ver, os cuento. The situation is, toka ujat. Bi kakao, que muy bien, porque nik beti daukat kakao bat gainean, oso ondo. Bi bath bombs, oso ondo bebai, porque bainoak hartzen ditut, baina bi ez ditut bihar. Bueno, bainoak hartzen ditut, en plan de 1000 en 1000, también te digo. Bath salt, bi setacos, que ez dut ulertzen. Bi lima, limak, muy bien. ¿Pa qué? Pues no sé. Hand cream, oso ondo, hau bai, porque hau beti daukat poltzan. Eta gero, hemen, body lotion eta body wash. Muy bien, tamaño viaje, porque datorren aztian viajean goiaz. Eta esponja bat, hau, guai, porque ez daukat. Así que ondo, baina ber, eske bi, pa qué? Pues no entiendo. Eta ontxe, hori bai, oso ondo usaintzen dabe, hori asimarretzekoa da. Eta ontxe dia, behatzerak 10 gutxi, ez dakitze ikusiko dan, eta ez dakitza faldu. Hau da, nire eguneroko galderia, ez dakitza faldu. Eta blaxe gare, ez dakitza faldu. Beitu ze politxea geratzen da hemen izpijikoa con la plantika. Si es que una maravilla. Erakutzi bian notzen bi jertze honek eskatu ditzutenak 20 edetik. Bat da hau, en plan turquesa. Muy bonito. Eta bestia urdina. Honen, bueno, napo bale ya, hombre. Probango ditut. A ver, zela geratze jaten. Bihar igual honekin. Gainera geratze jat tipo naino. Osea, behitula. Ay, una tía chulísima. Super, me encanta. Hola. Ai, pila bat gustatzen jat, da super tipo goxito. Egunontxiz, hemen nago, with my team, eta behitu zetan nagoen. Txoine, boltia emango jat. Zup. Mamentxe, eta ze topa bat? Ah, que me muero. Imagínate zate. Es que izango zen lokura bate. Ba hori, hemen nago, 10etan geratu naiz leirekin jutiko arrasatera, eta hori. Eta gaur gabiet, igual gabe, osea. Santotora goioz, baina ez dakit gabien geratuko naizen, o ez. Que, seguramente, bai, guess what, Virgin Mary eta Gorriontxu talastana, a ber, mi ciela, noski baietz. Bueno, redi gaude, jantziot atzorak utzin dutzuen jertzia, praka beltzekin, eta hauxe, eta hemen daukat poltzio, hola txalbadorrena, y estem ready, bagoiaz.
zuek, zer moduz, egunon, bueno, gaur, larun bata da, eta, larun bata 24 Bergaran jazten da baserri txarrez. Orduan, bueno, nireko herrian nasako duda gondia zela jantzixo, ez dakiz alde batera, bestera. Orduan, erakutsuko zuet, nik zela jazte duten, uste dut, ondo itxen dutela, baina, bueno, jantzi ditut, mediak eta, bueno, kamiseta bat aboleo, motza, eta lehenengo, bueno, nire jantzixoan eramakindakoa da, orkoan erakutzen dut zuen. Lehenengo barroko gonia. Hora, oin, blusia 6 txalekua daukat. Orduan, nik itxen dut, hora. Blusia, gero, gonia dala hau, osea, aldot jantzi be bai, hola, baina ez dakit zela guztoko jaten gehiago. Ze kolorekin. Momentuz, hola. Eta nik jazten dut goitik, ze beti bestela txafautxe jat. A ber. Hola, ondo atondu, txuk, eta... Bueno, pentsatzen emaz eukala sokia, osea, ez dutzekua. Jarri betola, batzera juten egin nian, ondo ikusteko. Ez dauka, bai hemen. Gomia. Vale, ez. Bueno, behin, hola, jantzita garela, txalekua behitu. Nire amak jarri dutza aurten ribete honek, eta geratzen da super ondo. A ber. A ber, hola, eta oin honek ez dutu. Ondo zentrau. Eta oin, amantala. Tapatzen, justo korapilu behin dozuna. Eta hola xen, geratzen da trajea. A ber, gasua, menatzian. Holaxe, perfecto. Eta, bueno, nik ez dut ipintzen pañuelua buruan ez ezer, ze, berez badaukat, Baina gauzia da, txalekua jartzen duten ez, bueno, korpiñoan jatzu bezala deitu, ez dut jazten. Orduan, ingo ditut oin tipola bi koleta moduan hilia jasotzeko, eta redi gaude. Eta gero, gaur justo ez dau kriston hotza itzen. Baina, eramakin zoroztan, hau, bufanda hau, dala bebaia konjunto, oza, gonian estampauak inpixkata konjunto, eta jartzen duzula. Eta jaso, bero, luciendo korpiño, eta trajiakin. Eta gero, bueno, nik normalean ez ditut alpargatak edo abarkak eramaten, baina aurten, bakizue batzuk maleneetan ere lagusinak etxeratu hortzen diala. Eta malen zebinak bere jantzixa probatzen. Eta, klaro, alpargatako bai. Eta txiki zeuzkan. Eta nik ondo. Orduan, dauzkat hemen malenen alpargatak nik erabiliko ditutela aurten. Bueno, zuek, azkenian honekin dut? Peru kokodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, mokoio gure oioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Peru kokodriloa, aurrera. Hola zuek, bueno, napako bai hola esaten dut zue. Ze moduz egu berrixa, olentzerota marido mingi gauza asko ekarri dut zue. Niri bai, bueno, a ber, eneban ez errespero, baina ekarri dozte behitu. Belartxako honek. Hola. Eta, hau, dala ilusioak eixen indostana, sin dudarik gabe. Eta,
barruan dauzka gaietak. Eske ezin da aguantau. Eske, behitu zuek, osea, teia handako eta pentsatzegat, una maravilla. Eta hori, atzo afaixeko egin eta superrondo pasagun neban, baina hori, goizetxera, goizetxera, gizurre. Normalian, bueltatzen eizen ordurako goizetxera. Eta hori, ontxe goiaz, lengu zinena, matera Parisak aldu dienak, agerri gustatzen jakuen, nik uste dut flipa bimia debela, baina bueno, erakutzuko zuet lagatzen badia. Oi. Aro. Oli, lehen erakutzi gotu eto pari bat, baina eski geixo tokau gati nago flipatzen aurten. Bueno, media honek diela, behitu, flipatzen, superguai dare. Tipo dauke animal print estampaua, ez da asko ikusiko, baina bueno. Gero, belartxako honek gutxi esazien, beste batzuk. Hola. Superpolitxak. Eta, eske, honekin geratu naiz, flipatzen, Pandoran pultzera bat, eta ez dakit ikusiko dan, behitu. Da hola bihotza, eta atzian dauk edatzita, Love make a family. Eta eske txulizimoa, me encanta. Nahiz da fokatzen, superpolitxa da. Eta hoixe, hemen lagakotia bidizua, espero dut gustau izana, ze maletien bihot, bihar Holandara goia zelako, grabaukot dana, bueno, akordatzen pareiz bintzat, eta hori, patxo handi bat, denondako egu berri hon, eta horrengo bidizuen ikusten ga.